Ekonomiari bultzada eman eta arazo gehien dituzten familien alde egin. Hori da Javier de Andresek esan duenez, gaur aurkeztu dituzten neurrien helburua. Neurri berriak batzuk, esaterako, Aldundiak 250 euroko kenketa proposatu du familia ugariei laguntzeko. Eta langabeek berriz ez desatela ordaindu jasotzen duten diru laguntzaren 10%ari dagokion zerga. Enpresa munduan, inbertsioa eta lanpostuen sorrera bultzatu nahi ditu Aldundiak eta besteak beste urte osoko enplegu bakoitzeko 600 euroko zerga kenketa proposatu du. Neurriok Arabako Aldundiak aurkeztu ditu, baina Javier de Andresek argi esan du proiektua haratago doala. Alderdi Popularraren proiektua da, bai Euskadirako eta baita estaturako ere. Esta propuesta es la que respalda el Partido Popular. Voy a decir que no solamente el Partido Popular Vasco, sino el conjunto de España, ¿no? Baina gehiengoek agintzen dute eta PPek ez duenez, de Andresek esan du beste alderdiekin elkar ulertzeko prest dagoela.